que la pierdes. Bueno, helburua aurrek urtea hobetzea da, dana irabazteko taldeak gaugula uste dugu, fisikoki oso indartsu gaude, ze negua oso gogorra izan da, eta dana irabazteko asmoakin gatoz, prudentzia guztiarekin eta errespetu guztiarekin, ze badakigu etxaiak ez direla txikiak, eta, bueno, nik uste nahiko lan egin dugula irabazteko. Gure helburua borrokatzea, estropa bakoitzero putea zerotika, eta lehenbiziko estropa jarko gaitu gure lekun, eta horren arabera borrokatzea bide horretan. Gu orain arte uste aurreko tenporadetan lan oso nahi dugula, eta izango bide horretan jarraitzea, saiatzea estropaetan banderak jokatzeko borrokatzen. Eta hoxe, Gipuzkoako ligan, ibiliko gea eta gero Euskotrenen baserkatu inbergaren bizi. Eta behin, gure helburua hori hor sartzea bada. Guretzako palo bat izango litzateke hori sartzea, baina behin hori ere lortzen badugu, jazta, hor gaudela, borrokatu, estropa bakoitza, eta hortan segi. Gure helburua azkenian estropero dana ematea jutia da, ilusio handiz gaude, lan gorrain deu bain egun, eta oain de kriston lanak iten egia. Preparazio atletikan nutrizio laguntza eukideu, preparade fisiko espezifiko eukitugu, eta entrenadoriare urte hasieratik ja berdin eukitziak laguntza handia izan da, lehen urten aldaketa izan genulako, eta hori aldaketa horiek gogorrak izatea alako azkenian ez. Eta hori, gure helburua da bi talde hauen gana gertuatzia eta estropero dana ematia, ze nik uste gai gehala bintza lehen urteko aldiak murrizteko. Bueno, esan dizkigute hainbat komentario, prentsako jendeak, ikusi gaitun jendeak arraunean, esan digute puntu bat gainetik ikusten gaituztela, baina nien naiz inoetak fido, oso presente daukat aurreko urteko temporadako amaierako fotofinish hori baikarekin kontxan, eta nik uste horrengo direla, eta diferentziak txikiak izango direla ere, nik uste egia izango dela, beraz, naiz fio, eta prudentzia handiz, beste taldeak ikusiko dugu horren bat ontan non dauden, eta gu non gaude. Nik ikusten dut denak oso indartxo gaudela. Azkenean nik uste prestakuntza ere bakoitzana gero eta espezifikoago dela, guk ere negu oso gorrain dugu, prestakuntza ere bai espezializatu da pertsona bakoitzan, taldian, eta horrek denak nik uste eramango gaitula talde guztik askoz pauso gorago egotea, kompetentziak ere bakoitzan honean emateak hartzen du, eta orduan nik uste lehia itzela izango dela, eta hola esperoet izatea gainea, eta hortan. Aurkarik oso gorra dira. Badakigu gure tokila zein den, eta hauen gana gerturatzia zei izango alabakiu, baina ez da ezinezkoa. Kontxan ikusi genuen, guk ez genuen sinisten azkenian horiteko gai ginala, eta ikusi genuen aldeula. Noain estropa eukideulek eition, da nun gauden ikusteko ez da, baina ariketa oso ondatea zitzegun itxasuan izateia estropa garantzitsunak, eta bertan hobetu behar dugu, eta aurkari hiri hori. Atzetik handatozenak badakigu oso gogoratu zela, baina haue bilak ementzat, Ibaika eta San Juanekin gerra emateko prest gatoz.